Kiles, zu zara makinista. Zer egin behar duzu? Zenbakiak ordenatu. oso ondo. Venga, hementxe jarriko dituzu. Lehenengo. Bat. Eman buelta lagunek ikusteko. Horrela. Begiratu ondo egiten duen, zuek. Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Ondo dago? Bueno, orain, Kiles, jarri behar dituzu kopuru berdina. Eta besteok zenbatu, ea ondo egiten duen. Hemen zenbat jarriko ditu? Lau. Ia ba, zenbatu. Bat, bi, hiru, eta lau. Zer Ander? Zenbat jarri behar ditu? Bost? Ia, zenbatu zenbat dauden hor? Bat, bi, hiru, lau, bost. Eta zenbat jarri behar dituzu hor? Lau. Orduan, zer egin behar dugu? Bat, kendu. Eta orain, hemen. Berriro egingo duzu? Eta orain, Ander? Ondo dago ian? Bai? Ia, zenbatu hor zenbat dauden? Bat, bi, hiru, lau, bost. Ondo dago eginda? Bai! Ziur? Bai! Batxalo bat, Kileseri! Champion! Oso ondo, Kiles!